bertako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Euskara Abenturak lagundu dit euskaraz gehiago hitz egiten, lagun berriak egiten, eta herri berriak ezagutzea eta hauek mapan kokatzea. Erori naiz erori burua ustetan. Euskal Herri guztiko lagunak egitera lagundu hau pilo bat eta hori eskertzekoa da, ez? Utziko ditut mamu ilunak piztu. Euskal Abentura! Medikuak, erizainak, elkarrezetak iteitunak, kamarak eta dena enun espero hain ondoengo zanik antolatua. Gaur bihotzak ez dauka izurik askatu duteta. Gaur soñean ez dauka pixurik, enazak zurik arte. Euskal Herria zautzeko aukera oso berezi badala, eta aukera aldemoka edozein gazte etortzeko pentsatu gara. Benetan inau naizena. Esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Lehenengo egunak izaten dira desastre bat, esaten duzu, zer egiten dut nik hemen? Buruarekin bueltak ematenea, zergatik apuntatu nintzen, azkenean hilabete oso bat. Urduri etorri nintzen, baina gero konturatu naiz denok egoera berdinak gaudela. Haze miseria, jende honazko hierrian, pasauta jende artian, birakala ignoria. Azken finen 150 pertsona ez ezagun, raro itea goita laborduz bateo etea. Lehenengo biegunetan kostatu zitean bastante itzeita jendiakin, baina gero ja izan zen lehenengo biegunak pasa eta ja oso guztu bat denekin. Zenbako hospitaletan, pobrezia atzerrian, gu bestera begira. Gaueko argiak, ilunia, garriko esartzia sentitu nahi rockstar. Gaueko argiak, ilunia, gaur lagunekin nau. Lehenengo bi egunak, esango nuke 2 egunak dira gogorrenak, lagunak egiteko. Gero handik aurrera, eski egite dituzu bakarrik. Gaur lagunekin nau. Jende berria ezagutzea, gainera hemen lagunak izatea Gipuzkoatik, Arabatik, tala, ustut, esperientzia oso polita dela. Lagun berri asko egin ditut, espero nuena baino gehiago. Espero nuen adibidez lagunak egitea, baina ez horren bestez. Egun baino pertsona gehiago gaude eta horiek azken finean izango dira urte askotarako lagunak. Gogorrenanetzako egun hastea. Altxatzea, segun batzutan bostetan. Musika jarri eta ikustezu bakoitza bekontua gauza jasotzen. Beti kostatu izan zai gainera goiz altxatzea eta ongi etorri zai, hola eguna ongi aprobetxatzeko. Gozaltzea, dena prestatzea, motxila prestatzea, eta nik uste gogorren hori da azken finean. Egunero gaude leku berri bat ezagutzen eta hori aldaketa asko dauka, zuen azkena ez gaude ohituta egunero leku desberdin batean egoteko. Aldaketa izugarra izan da egunerokotasunetik Euskal Abenturara pasatzea. Nik normalian etxean, gurase bai laguntzeiet, nik imartituten gauzak iteituta hola, baina azkenean igual arropa garbituta hola enunik inoizin eta gutxillo eskuta. Bakit igual gero etxea jutean hori ez dela zerbait praktikan jarriko etena eskuz garbitzea, baina bintzatik hasiet, bane kontua egiten gauzak.
dinamiken artean nik esango nun gehienak bai diala gaztentzako egokituta daudenak. Gehien gustatu zaidana, besteguneko itxaldia Maiurren. Nafarroaren historia, nolako gerrak egon ziren, 4 urtetan egon ziren saiakerak konkistatzearena eta bar. Siskurmenetanik, egunmenetatik aipatuko nuke naiz, izango zen, ze ondo azaltzen duen, ze erraz azaltzen duen, oso ondo marrazten du eta ikusteak bera marrazten zuzenean hain azkar eta hain ondo batera, uste dut izan zela esperientzia oso polita. Netzako eduki edo ekintza hoena izan zen Iruñako erromeria, oso ondo basa denun denak nik ustez. Baionara iritsi eta esan ziguten etorriko zela gizon bat, botatzera txapa bat, inori interesatzen ez zitzaiguna. Eta batean porrotxa gertu zen ate batetik, eta nire egar pixkat egin nuen alaitasuneko. Azkenan da, txikitatik pertsonai mitiko bat ezagutzen duguna guztiok. Nik espero nuen abentura gogor bat izatea, etapengatik eta... Ez daudelako ohituta hilabete bat ibiltzen egoteko. Ate guztiak itxita, zeuden lekuan. Eguerdiko eguzkitea, zelako tortura, Ni euriarena oso txarto daramat, oso desatsegina da ibiltzea urarekin. Baina baita eguzkiarekin, beraz, ez dakit zen nahiago dudan. Argiagona da, lagun artean zaudenean, eguraldia dela gutxien inporta duena. Herri eta toki berriak ezagutzea oso polita iruditzen zait. Gustatu zaidan etapa izan da agian Ariazterain. Mendia, erreka ondotik, bistak, eta hola. Faia baita goxoa zalako, eta azkenean maiak intasia baten gainen bazkaldu denorako. Elkarrekin lehiatzen, ikusi nahi gaituzte baina aurkari izateko. Euskeran interesatua daudenak, hau da esperientzia paregabea. Azkenan ere euskara ikasten ari naiz, horregatik euskara abentura. Eta izan da oso aberasgarria zentzu horretan. Iparraldeko eta kostako herri batzuek eta dauzkate euskalki superpolitak. Euskalki asko eta hori azken finean oso aberatsa da. Konturatu naiz, uste duguna baino jende gehiago dakiela euskeraz. Ne inguruan kuadrilla, familiak eta denak euskera ziteu. Eta hemen konparatuta jendiakin, ikusiet nik dakaten aukera oso ona dela. Nik uste euskara abenturako balore nabarmenena partekatzea da. Pertsona batek adibidez ez badauka zerbait, beste batek laguntzen dio horrekin edo ematen dio zerbait hori gauzatzeko. Eta konturatzea batak besteari laguntzen asko zurrunago heldu gaitezkela. Ta bai badut zer esan. Zaude, hain gustora jendearekin botatzituzula lotxa guztiak eta eta... Hemen Euskal Abenturan taldez talde joan zaitezke inongo arazorik gabe eta denak ongi etorriak dira. Batera esnatzean, noiz bihurtu da, maitasuna da. Ingurukoak errespetatu, lagundu, maitatu baita ere.
noiz bihurtu da maitasuna ta Euskal Abenturak ere bultzatzen gaitu azken finean pertsona ekologikoagoak izatera, adibidez mendian, etapetan eta hola, erabiltzen dugun ruta eta hori guztia gu motxilan eraman behar dugu gurekin. Faltan bota dut komun bat, lasai egiteko bakoitzaren beharrak. Mai bat eta silla bat. Eta ez itxoitea 5 orduko kola bat platera garbitzeko adibidez. Janari beroa, agian da tontakeri bat, baina ohe batean lo egitea. Osta, tuzar, baten, xokoetan. Lo egitea eta denbora libre apur bat pentsatzeko niregan. Beklasekoa izatearen konplejurik bat edrez, Leku bat ezertzeko hori da gehien falta botatzen dudana, porque azkenan bizkarra eta sorbalda eta hola sufritzen du motxila eramateaz. Etxekoak ere, azken finean, batean egun batetik bestera alboan ez eukitza gogorra da. Familia, lagunak, botatzen dut asko faltan, baina esatu man bezala, hemen pasatzen du zain ondo, arazo guztietaz, astu egiten zara. Gauzak baloratzen askoz gehiago. Agian dira gauza txikiak non egunerokoan gertu ditugun eta oso normala den, baina hemen azkenean ez da zure egunerokoan dituzun gauzak. Euskal Abentura lagundiz, jendeakin harremantzen. 130 pertsona ezberdinakin harremantzen. Eta egunero nire gaitasunak superatzen. Dela esperientzia oso polit bat bizitzan behin bakarrik bizi aldena. Gogorra dela, baina azkenan merezi duela pena. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zendu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Esperientzia astezin bat, bakarra bizitza guztian, eta bizitza guztirako gogoratuko duzuna. Egite dituzuna pila bat lagun, ezagutzen dituzuna eta ikaste dituzuna pila bat gauza. Oso aberasgarria da eta pilo bat ikasten duzu, eta hori da izugarria. Txuletak poltsiko antolesten, lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Pila bat posten naiz etorri izanaz eta abentura hau badakit bakarra dela eta bakarrik bizi daitekela behin. Jende desberdina, toki desberdinetakoa, baina gauza batek batzen gaituela euskera eta hori oso polita dela. Zure ondoan, bizitza aurrera bat ez da bueltatzen. Original izan